Berak girona daukagu guk hemen, lehia astera doa, eta bestak beste, Iraitz eta Joseba Zemoduz, Gabon. Gabon. Bueno, zeuek gure veteranoen leku hartuta, Hori. 5. saioa dagoeneko, 500 euro bai, borobil, eta ja planak egiten hasita. Bai, pixkenaka zakoa gerturatzen. Sakura gerturatzen. Bueno, Sakurako bidean kokatu nahiko zen nukete gaur bai, seguru? Asmo hortan. Asmo hortan, basatu zein jartxu? Bai. Lehiarako prest? Prest. Ongetorri. Lehiarako prest oskia eta jaione ere. Kaixo, bikote? Jo, Gabon. Ja leku hartuta nola baita, ezta? Bueno. Oraindik ez, Kokatuago. Egokitzeko denbora asko behar dutenetakoak eta zaretezuek? Bueno, pixka bat. Bueno, bi saio, eta lanak orain arte oso fina eginda, sokatira estua ikusi bai genuen zuei esker, eta pixkanaka zuek ezagutzen ere ari gara, oskia jostuna zara? Bai, bueno, ikasten edo saiatzen naiz. Baina aritzen omen zara Bai. produktuak eta omen dituzu, poltsak eta josten omen dituzu. Bai. Instagram bidez saltzeko gainera. Bai, tarteka zerbait. Tarteka zerbait, erostunak agertzen direne, batez ere. Hori da. Promo pixka bat egin nahi duzu? Bueno, oskitxo.hosten, Instagramen. Oskitxo.hosten, apuntatu hori, eta erosi poltsak eta... Zederra nahi dut esan, zerekin egiten zu? Tela... Oialarekin, bai. Bai. Jaionak berriz, badu beste pasio bat, eta omen da ondo eta lasai bizitzea. Esan, Berterik ez dut? dena gara horren oso fanak, ez da erraza, baina aldela, orain ondo eta lasai zaude? Bai. Bueno, lasai ez, ondo bai. Ondo bai? Bai. Bueno, bai, lasaitzen joden garen, ados? Kapo bikote? Gure bikote berria Oian eta Imanol Zemoduz. Earki. Earki, hori da. Nondik zatoz Donostiatik? Hori da, Imanol, hori eta razu? Hori darra. Bikote? Bai, ala gara. Hori zer da, bikotien etortzi miluzera zer da? Moda berri bat izango da. Bueno, erronkare bai. Proba bat, igual, ez da, guazen gure maitasuna proba hartzera. Maitasuna neurtzeko hau da, onerako edo, hau egin, besti egin. Ondo, Oianek gauza interesgarri asko egiten dituzuzuk, historia ikasi eta gero, bestak beste, Arantzadin. Bai, hoi arkeologian nabil, eta orain doktorego tesia bukatu nahian, eta hortxe, azken txampan. Ba, aurre egin behar duzu, bai ala bai, hemen miluzeko eskua daukagulako eta arkeologi lanak be bai. Imanol, bueno, zu Donostin lanien? Bai, udaletxien. Udaletxien? Alkatez? Ez. Hoi urrunda. Oraindik ez. Oraindik ez. Eta ze intentzioarekin zatozie, Imanol? Bueno, ea botia edo zaku eramaten dugun. Oso, ondo. Lehen bizikoan ez izango baina. Ondo, handiarekin orduen. Ongietorri bikote, Eskerrik asko. Gure asmoa zein da? Ondo pasa. Ondo pasa, baztera, goaz, miluze goazen! Eta jolas egin. Jolaserako gaur erantzun eman da ikusten duzu, partxiza, musa, dominoa, eskoba, antzera jokoa, miluze. Klasikoak denak. Bai. Venga, zeure guztoko bat, Iraitz. Super guztoko bat. Musa bai, Bai, Joseba? Nisa, eskoban. Eskoba, Miluze ez, Bueno. Oina hobetzen. Antzara jokoa zer da? Oka? Joe. Bai, hori da. Ni horretan oso nahi. Bai, Desafiatzen dut edo zein. Bai, Bai, beti bastant. Kontuz. Iraitz, guazen denporan. Bai. Txikira paso, handira 5. Musa. Etzaude Bilbon, baina zubitik zubira ere joan zaitezke hemen. Partxisa. Antzara jokoa. Bat jan alduzu, kontatu gehi. Partxisa. Egiptoko faraoia sentitzen naiz. Irudi hauek zer eskutatzen duten asmatzen. Dominoa. Miluzen, eroglifikoak. Hau bai fitxa hilara. Dominoa. Goazen fitxa guztiak dauden kontatzera, 28 egon behar dira. Bai, Joseba? Dominoa. Zenbat hitz egiten duen Andonik, hori bai. Miluze. Miluzea. Hau, papur festa, pasa mesedez? Eskoba! Horrendik ere motorrak eta berotzen ari gana, nola bai? Miluzen gezurretan trebea izateak eta ez du balio. Hemen esaten behar da, dena egia, dena zuzen, dena zorrotz, ondo azitarete, 5ekin, 50 puntu! Ondo! Ni horregatik naiz oso trebean, musean. Gezurra esan da, nahoritzen zait horrela kopetean idazita. Gezurretan ari da. Eta miluzen, esaten zuzen danak, zure jatea eta zure kotzu dena danak? Egia dena. Dana egia? Dena. Behin da berriz. Jate bat daugat, hori bat izan. Jate bat, izen hau Kike.
bere omenez, eta dugu festa da nahi duzenean, eta gomi hauta. Oskia jaione dana guzurra. Zurek asmatu, Guazen denpora. Migi luzerekin batera, Euskolabel zigilua darama. Musa. Monika Bellucci esan dit, Italian piba piano basano izena jarri ziotela. Antzara jokoa. Partxisa da. Ez da film zaharra, baina zuri beltza da nagusi. Dominoa. Amona bera ere gezurretan jartzeko doaina du. Eskoba. Musean. 3 aldiz jarraian 6 ateratzea delitua denez kartzelara eramango zaituzte. Partxisa. Oso no. Erresuma Batuko Victoria erreginak oso gustoko zuela esan zeidan. Musa. Partxisa. Kontatu kartak urre gehienak zuk badituzu puntu bat emango dizut. Eskoba. Oso ondo. Nire inspirazio iturri zara. Ondo. Zuek hauetako, pinetan, bereziki trebeak, musean eta Niez. eskoba nobeto. Eskoba nobeki. Nota, proba honetan ere txukun, Eskoba hartu eta laurekin 40 puntu zuentzat. Oianek Emanol, jokoan hasiko gara. Aukeratzekotan, oian ematen bat. Agian Musa. Musa bai, Musa be bai, ondo. Imanol, zer? Nien nahi zainona musean. Domino antzara jokoa. Mi luze? Ea mi luze. Ia mi luzen zer Hori. batzen dan. Hau poiane, zeu erantzuten lehena, guazen denpora. Lekeitioko lagunek oso gustuko dute. Antzararen jokoa. Olentzerorena bezalako zakua lor dezakezu. Mi luze. Bero ala hotz, alfombra berdearen gainean jokatzen dugu beti. Musa. Hemen ere, sokari tira egitea tokatuko zaigu. Mi luze. Oso ondo. Jantzi katiuskak, putzuan erortzeko arriskua duzu eta. Antzara jokoa. Joko hau musikari aparta da. 2 nota baititu izenean. Domino. Bai, domi, noa. Prestatu txitxirioak, hau astera doa eta. Musa. Oraintxe bertan, joko honen esperientzia bizitzen ari zarete. Mi luze. Hor dago, baina zer dago? Musa. Oso ondo. Este lehiak ideia abisua uste du nahiko ona direla, esan, bederatzirekin 80 puntu. Azera oso ona, Bikote, zola, harri. Baina eskoitiarrak ez dira kokiltzen, Nola, ba, musean hain trebeak izan da, imintziok ere, bai. Bai. Aritz, hartu lekua, Joseba, gogoan izan, bosaio barru zukasi beharko duzula imintziok eta marrazten. Hori da. Ondo gogoan, mehatxua geroz eta gertuago dagota, ozen puntu gulea. Denbora. Antzaria, harina. Latera, Ondo, Ia. sandia, Ez? kalabaza, Ez. Ez? Hasi berriro igual, iraitz. Edo aldatu, beste marrazki bat dago, Joseba? kaxa, telebista, zinea, Ez? atea, frontoia, Ez, baina segi botatzen. Zer da hori? antzerkia, Ez? antzokia, Naiko lan. Aurreko marrazkia. latera, Oso ondo. Vale. Eta orain, janaria, bai. Venga, ze plater da. Iraitz, marraztu? Baina marraztu iraitz. hamburguesa, Ez? arrautza, Zer, Bai. Ai! Ensalada bat! Tomate batekin jaten du, iraitzek. Ez zara oso zalea iraitz. bai. Bai, Ze gexo marraztu. Ja, nahiago duzu jan, marraztu baino. Bai. Aukeran. Ez, nahi zeu da harin bat. Hori, oso Oi, dago. mundu! Ariketa polita, dantzan ere azten zaret, eta? Dantzan jarriko dugu? Oskia? Bai. Oso no, bartu lekua. Eta ea dantzan batez ere markagailua jartzen dugun. Beharra badagota. Denbora. Sakatu, oskia. Hori da. Lehenbiziko marrazkia. Goxokia, linterna. Bai, oso ondo. Sakatu, Bai, bigarren marrazkia.
Zer da hori? Arta. Eta? Konkretuki? Hartza da. Txiki. Ez? Panda. Bai. Bai, panda harta, hori bai. Ia, Mitzioka? Bale, jateko. Bale, moztu. Ez, bai, begi, makil txinatarrak. Bai, eta? Susia. Ez? Arrai gordina. Ez. Kantatu, bertsolaria. Bale, pilotaria ere bai. Oso ondoskia. Zer da, pertsona konkretu bat? Bai, bertsolaria da hemengoa. Pilotaria, euskite. Bai. Zola garri. Oso ondo. Bale, txino, japonesa. Zer? Bota? Eta jatekoa. Zein? Arroza. Arroza, neska! Hortxe genuen eta bestalde oskia oso dotore, euskizerena egiten. Egin nuke norbait horrela, berezik irigaina, guapoa, dotorea. Gure xabe. Iru gehiago zuek. Hori, isil-isilik, xagir euskizeta, igual geratu horrela, Bai. Xagir euskizet. Oian, Imanol! Bai, Imanol joango da, Irrikitan nagota. Hori seinale hona da. Momentuz, markagailua ondo beteta daukazue. Aldela jarraitu, puntua pilatzen eta aldeak nabarmentzen. Apo, Imanol, denbora! Marrazen hasiko da. Itxasoa, ura, itxasitzarra. Oso ondo. Igarren marrazkia. Kaktusa, atxizkia. Ez, Pantalla, Oso ondo. estalaktita. ez. Kromosoma. Ez? Zela aldatu. Ia, beste bat. Bertsolaria, abeslaria, mexikanoa, rantxerak, Ez. Ondo ari ginen, Olerkaria, neska, dantzaria, Lehen esan duzu, Lehen esan zu hoian, bertsolaria, abeslaria, opera kantaria. Ez. Jo, ez dakit esan deten. Berriz ere esan duzu, orain. Kantaria, abeslaria. Ez. Demora gutxi orain. Zintzaila. Bertsolari emakume txapelduna egin dizu. Maialen Lujanbio. Maialen Lujanbio, bai. Gero saiatu da hartazi batzuk margotzen. Baina ez dakigu zer gertatu zaien hartaziei. Ze gaixotasun arraro zuten hartaziek. Mira, etzen errazena ere igual. Gauz askotan, irudia baditugu, baina gero marrazten hasitagoa kosta egiten da, Bai. Nire asko gustadaztez, Imanol? Hoi puntu zuen markagailura. Emituzke erosiko, baina gustatu dezu. Artazi handiz gozada bat, Papela be ondo ebagita. Hori. Ondo, hitz eskutuan. Zeuek atzetik? Bai. Iraitz naita egin duzue, arriskua gustatzen zaizuelako. Claro. Claro. Ongi asko falta. Oso ondo, hartu leku mesedez. Asko falta. Nola dakite hauek, denpora Showaren alde, kudeatzen, denpora Wow. kudeatzen. Zortean, guazten denpora. Paso. Aurpegia, marraztu, begiak, bekainak, gainean, betila, azala, parpadoa. Ilun, paso. Abeslaria, paso. Gitarrakin, mariatxia. Beste bat, paso. Abeslaria, dantzaria, paso. Paso. Horria. Zorri daitz. Ai. Guri ere ilundu zaigu bekokia, horietako bat bai baitzen, kopeta, bekokia, musikaria, ere bai, abeslaria orokorra. Mariatxiak asko ari dira agertzen Bai. azken aldian, pozik gaude, Baina tamalez punturik ez dugu banatu proba honetan. Estima. Ze pena hartzen duen gure publikoek, berde, orduen zereginak ondo bete, hitz eskutuan, orduen. Ni. Jaian eba due, Maira, eta mentxe geratuko da.
Oskia, eskutatuta duden hitz horiek arrantzatzen, hau pasuek denpora. Paso. Lehenengo aldi. Bai. Paso. Adina. Heldua. Urteak. Jubilatua. Lau. Erroan dago. Ikasi. Azterketa. Paso. Egin. Idatzi. Zuk. Josi. Ikaslei. Kontrako ezarri di gaur, hitz guztiak ere, azken hori ikaslei eginarazten diezuna froga, zen. Eta 80 euki du, pentsatu, eta adina Iribar. Ja, bueno. Bai, desastre. Pentsatu dut, Tira, hemendik ere pentsatzeko... Adina esan duen nire. Eta gero gainera gu oso azkarra gara. Hori, aparte. Punturik ez, kasu honetan ere. Estima! Ian Imanol. Baia dirudi. Zeuek erreztu, nordu maira. Neroni. Hartu leku mesedez. Ia zeo zer punturi banatzen du. Ja, ba. Bestela gogoa daukagu, ere. Bengo, Iane, lagundu zeupe, guazten, denpara. Kantatu, Abestu. singularrean, Abestia. Bikain. libre, Lotuta. Sinonimoa da. paso, makillatu, Apaindu. orokorra, Atondu. lanbidea, Makilatzailea. paso. Paso. Lanbidea, Okina. zinean, Zuzendaria. idatzi, Gidoilaria. Oso ondo. Bikain. liburuak, Idatzi. plazaratu, Argitaletxa. Eta plazaratu! Bai. Torri Manol. Artartu lekua. Bai, argitaratu zen azkena, plazaratu argitaratu oso antzekoak. Baina sigara jolasean eta puntuak banatzen ere bai, birekin berrokei zuentzat. Markagailuak. Tribonen berben aurretik, 70 puntu azkoitian. Irurtzun urrotzen 100 puntu. Donostia Orionen da 50. Oso ondo, Tribonen berbetan, iraitz, sobasiko zara, lehenengo taula dator, puntuak behar, guazten denpora. Pinpirina, dotorea. Eluxantea. Zalea. Emana. Nazka. Gogaita. Eztabaida. Eleketa. Humorezko ez egon. Malokatu. Baiestatu, konfirmatu. Sendotu. Hartu, txorierrin, haupa. Lehiakide honei hori gertatzen baitzaie, beharraren aurrean egiten dira hazi. Eta puntu guztiak, koiu, 100! Askoiti, oso ondo! Ostia, Jaione, momentu baten atzetik. Hai? Zaudete, beraz, puntuak bildu bai, Tribonen berbetan aldala. Guazen eskak, denpora. Iruzurregin. Trompa jo. Konpondu, zuzendu. Adabatu. Lasaia, sarea, aranon. Basia. Merezi izan. Onkai izan. Apustu egin. Lepo egin. Zikinki, loiki, erronkarin. Txikolo takolo. Ahoz bera, Auspez. haupa. Orain ulertu dut. Itzazkituan aritu dira horrela plantak egiten. Orain tribuaren berberetan denak lortzeko puntu guztiak 100 zuentzateren eskak. Oian eta Imanol, puntuak behar dituzue, eta Triboren berbak eusteko alegin egin panela. Guazen oian esorte hon, denpora. Amildegia. Malkarra. Naikara, plazera. Zoardia. Amildegia.
Malkarra. Naikara, plazera. Lema. Arroi bili. Zutonik ibili. Ergela, goizuetan. Kakalik ardoa. Osasuntxu. Sendorik. Tripazaina, jatuna, bidanko zen. Zipoteroa. Oso fin! Ei, Manol? Hartu arnasa, bota, hartu puntuak 50. Eta markagailuak, honela geratu zaizkigu, 170 iraiz eta Josebaren markagailuan. Ostia Jaione 200, Oiane Imanol beste 200. Estu ginen eta lanak primeran eginagatik ere, Askoitiarren azkena heldu da gaur. 5. saioan, Bai, toka bertzu. etxera, bueno, tokatu bertzuen. Tira, gaurkoan tokatu da bintzat, Iraitz, konforme gaude? Bai, ondo pasaute, diru pixket dira. Eskutzik ez gu ez, bintzat. Hola, ba, Disfrutate. 500 euro irabazi dituzue. Bai. 5 saiotan, ez Eta dago batez, batera bost gaizki. programa hori oso ondo dago. Bai, Bueno, zemuz ikusten da mundua barrutik. Telebistatik gauza bat alako eta gero emeti barrutik, Iraitz? Diferenta. Ondo, eharra. Gero daukagu pena bakarra, 10. saiora heldu ez izana, Joseba pizka bat ingintzeko eta ikusteko. bai. Azkoitiara joango gara eta ikusiko dugu Pena animitzeoa. handitxo, ba. Bai, ez da, ez du baino, guk handiagoa. Bikote, mila esker, Eskerrik asko! Hala, Eta aurrera egin aurretik, txalok azitzarete, guk ere ala jarraituko dugu. Txaloki bat banatu beharra Oso daukago. ondo. Marrazki bizidunen telesail bati. Eta honen berri, Oliver Tweet erabiltzaileak. Eman digu, kontua da, badela marrazki bizidun telesail bati jaski. Bai. Archer izenekoa. Oso ondo. Archer. Netflixen ikusgai dagoena. Kontua da bertan, aborigen batzuk agertzen direla, eta euskaraz aritzen direla. Euskara da arabilte aborigen hauek, zentzu handiegirik gabe, baina hortxe ikus dezakegu, zakila gizona, ek ezan oki, eta tankerako ez dituze, zela, zentzu gabeak denak, baina euskarazko hitzak. Orduan, Artxerreko lagun guztiei, txalo bero bat, mesedez? Iba! Da zein da danatatik, bizardune, Ja, txapeldune hori ja ez edo... daukagu oso argi, baina ari dira, bintzat euskara erabiltzen eta... Ikertuko dugu, oso ondo. Bigarren fasera, sailkatuta, Oskia Jaione gure beteronoak zarete milusten. Zer modu zartik, bizitza? Ongi. Ondo, Oiane Imanol, sailkatuta. Bete beharrak eginda, oso ondo eginda, pasa orain, bai. bigarren fasean, hau Hori da. pasuek. Azkai zen gozatzen eta puntuak bilatzen, batez ere. Oskia, zurekin hasita, prest? Demora. Itxasoan barneratzen den lur zatia. Lurmuturra. Bai, bizkarraren, bukaeraren eta izerren hasieraren arteko zati mamitsua. Ipurdia. Urdia. Larruzkoa da eta bertatik ahoa zabal-zabalik edaten da. Zatoa. Zagia. Zatoa, norgehiagoka, lehiaketa, Jaione. Beste modu batera? Lehiaketa edo, Aposto, bi taldeen arteko ez dakit. neurketa esaten zaio horri. Itxasazpitik doan ontzia, Urpekaria. bai, partida bateko jarlekua. Armaia. Ondo, hala dago bere biziko izua sentitu duena. Zurbil. Zurbil, besaulkitik ikusten duguna, Fi? FIFA. Fitxa. ez? Besaulkitik? Fila, ez. Oso antzekoa? Ez dakit. Filma? Filma. Besaulkia jarrita? Ondo, marrazki biziduna. Ja. Ondo, ze, 60 puntu hau pasuek. Igani, Manol, ja bai? Bai, Pasaitu gara? bai. Seguru? Gehiagir ez da komeni, Puntua bilatzea bai, hori komeni da. Lehenbiziko zuretzat oiane, demora. Ikasleek arratsaldea amaieran gogo zentzuten dutena. Txirrina. Hoi, historio baten kontakizunetako bakoitza. Probatu, Manol. Pasartea. Pasartea. Interneten aldi bereko idatzizko hizketaldia. Txata. Txata. Egunkarietako ataletako bat. Nazioartea. Oso ondo. Elbide elektronikoetan A letrari gehitzen dioguna. Bildua. A bildua. Hotxak arau jakinen arabera kombinatzeko artea. Badakizu zer den, Hotxak,
antolatuta, hor sortzen da... Musika. Musika. Eta arriskuen aurrean atzera egiten ez duena, Zurra... atzera egiten ez duena, Ausarta. ausarta. Urteak 375 ditu. Egun. Bai, gozea azetzen diguna. Janaria. Eta utxegite baten erantzukizuna, Oso ondo, zue? Errua. Oso ondo. Ausart. Gero eta gehiago gustatzen zait. bai? Jende ausarta. Ausarta izatea. Bai. Da gero eta gitxea hau kontrakue. Hori ezin dizute, mama. Ez, Zein duzut eman hori? Zein duzut eman? Nik zueri behatzi, da 80 puntu, hau pasuek! Ezin dizut eman eskatu izan bazen du, ez dela, ez da? Ez baina, ausarta. Zuek ausartak, bai? Naparrak? Ausardi apurru betez, Bueno, etorri zaten ikustera. Bai, zuek ausartak, hori da. Neskak, eroglifikoek, ausart, erantzuna seguru honek saria daukala. Lehenengo baden para. Gernikarra da, Ardui. Sardui. Alex Sardui. vale? Ahí. Alexa, ramankulu, Alexardoa, oa. Aldatu, ui, Alexardui. Guau. Oso ondo. Oso Bai, ondo. ardui asmatu duzuenean, ja, ikusi duzu. Argia. Opa, Lestxo, ia bigarrena, denpora hau. Telefono zenbakia utzi dizut, bai? Idatzia. Ia? Da. Bai, hor zauz, idatzi? Idatz. Nola esaten du? Ei. Idatzi ez, idatzi? Ei. That's it. Te falta. Idatzit. Idatzita. Idatzi esan dugu, baina idatzita behar genuen. Geles ez? That's it. That's it. Bai, Bai, bai. bai, hirugarrena, denpora. Hotzotza hartzen du nik. Gazpatxo... Bai. Gazpa. Aldatzen dugu teori eta peiarri. Gazpa, txo, bateletan dibiltzen dana, errekaduek eta egiten dibiltzen dana, txoa trakaizu batela. Gazpatxo, ederto. Zora, garri, gazpatxo bezala, fresko zuentzat, 60 puntu! Ba, eroglifikoak. Fresko. Joian Imanol. Asmatuko ditugu, seguru baietz. Zegatuko, ge? Aida. Zeuen gustukoek? Jeroglifikoak? Bai. Ba. Haupa, venga, Jolas dezagon guazen lehenengo baden pora. Aspaldikoak dira. Zer da? Barrak, Bai. taberna, barroak. Segi irakurtzen? Bi barroak? Ez, segi irakurtzen. Barro bi... Ez, bi ez. Segi irakurtzen? Barrakoak? Segi, zenbat hauz? Barrak bo... Hortxe egon gara. Irakurtzen jarraituta oak. Barbaroak. Aspaldikoak dira. Bueno, Barbaroak. Lasai. Izan da oso kolpe gogorra. Segulako etxipen. Gutxe egin diogu zaioari. Lasai, beste bi ere. Venga, bikote guazen, bigarrena denpora. Anaiak ziren... Abel eta Kain. Bai, oso ondo! Abel eta Kain. Oso ondo. Hor bai, Oso ondo. Mendekua. Zein zan zein? Abel edo Kain? Gaiztu, Gustatik? Gaiztoa, ez? Gaiztoa Kain. Bai, hori da. Oso ondo. Venga, hirugarrena. Abel zintzo ere. Bai. Bai, bera bai. Bueno, gizajue hile egiten dute. Egia. Claro. Hirugarren eroglifikoa denpora. Urrundik entzun da. Estanda. Oso ondo. Eztian, ikusten denuen Durangoko azoka da, laburduraz ezagutzen dugu, eztian da, kendui estanda. Oso ondo. Urrun entzun da, estanda eta markagailu hotxa ere, 60 puntu bikote. Oso ondo. Zora garri, bi luzeko eskua dator orain. Oskia, Jaione, lasai zaudete? Bai. Dinot, alboan duzue arantzadiko kide bat, eta... Bai.
Indusketa baden ez hau. Oian, Imanol, nik aprobetxatuko dut galdetzeko Oianeri, ez dakitzik gertutik eta jarraitu duzun, Irulegiko eskuaren kontua eta, bueno, ikaragarria izan dalako, lankideak ibili dira, sekulako aurkikuntza da, egia esan. Bai. Beste moduz, daramazue, taldien eta? Ondo, azkenan horrelako bultzadak eta ondo etortzen dira normalean hainoikoak ez dien albistegietan eta agertzeko, orduan, oi hartzen hau ere, ona. Bueno, eta gero esan behar duguna, Arantzadilako talde batek zelan egiten duen berreskuraketan eta gu hemen bagabiltzeko. Txalo bero bat, Arantzadili. Miluzeko eskua eta bar, baina gero hemen diru laguntzak eta dirutxuek eta behar dien lanak eta egiteko, eta hau oso garrantzitsua da, ondare kulturala dalako, hau pasuek. Bestetik aipatzekoa eskua aurkitu zuela Tolosar batek. Bueno, datua. Hala izan baitzen. Lehenbiziko eskua, Nafarrentzat. Ai, eskia jaione. Zuena esaldi hau, oparoa, Eta enuntziatua, honintzaen beitak ambizioen inguruan eginiko hausnarketa ederra. Honintza, gure filosofo handia, maite dugu, zer esan zuen? 3 piztu dira. Eskia jaione, zein urte tartekoa da H izkiarekin hasten den matrikula Ego Euskal Herrian? 2012, 2014 artekoa, 2002, 2004 artekoa? 12. Bai horixe. D. Letra, askatu du, ikur horrek. Beste bost, atzerriko zein taldetan arituko da datorren denboraldian Jon Azkue eskubaloi jokalaria, Dunkerken edo Limoges. Limoges. Auskerak gora bera, bertan ariko da. N. Hirugarrena. Zenbat etapa ditu tximeletaren metamorfosia, 3 edo 4? 3. 4. Errebotea, Oian Imanol, zenbat bizi daiteke tximeleta bat, behin metamorfosia egin da, 2-4 aste artean edo 2-4 hilabete artean? 2-4 aste. Oi! Eta zuentzat, ebokala. Jarraituko dugu lanean. Laugarren erronda. Zein zen Marilyn Monroeren jatorrizko izena? Norma Jean edo Mary Ada? Norma Jean? Goodbye Norma Jean, hau pasuek. T. Honintzaen beita, hementxe izketan, hausnarketak, ambizioen inguruko hausnarketa bat, honintzaen beitak egindako hausnarketa, hementxe ezkutatuta daukaguna. 5. errondara salto, bikote? Bai. Ia ba. Zein hiriburutan dago Jesusen bihotza eliza, Bilbon edo Gasteizen? Bilbon. Zen. Zuet, angerarik? Edo? Oian ez, ubereziki, indusketetan eta, du azarrenez? Ez, zuarenik ez. Jarraitu egingo dugu lanean. 6. Zenbat minutu dituzu bi Real aplikazioan argazia ateratzeko? 2 edo 3? 3? Ai! 2 dira. Errebotea oskia jaione. Zein da munduko sare sozialik erabiliena? Instagram edo Facebook? Facebook. Ai! Oso ondo, G. Zer irakurtzen, hasteko moduen? 7. errondara, salto egingo dugu bikote? Bueno, errena ikusten ditut. Oskia, jaione, askatu nahi duzu, Ez. Oraindik ez. Ea ba. Zein da Nafarroa bereko mendirik garaiena, Okabe edo Txardeka? Okabe. Ai! Eta abokala. Artean hitz emat osatuta, bat baino gehiago. Honintzen beitak, ambizioen inguruan eginiko hausnarketa ederra hementxe, eta askatu nahi duzu, Bai. Nork askatuko dugu? Oskiak. Oskiak, ozen eta argi mesedez? Dena nahi dugu eta dena egite horretan ito egiten gara. Zuzena da? Bikain! Hau! Tomo dina neskak, osondo! Osondo, usaimen hona dute, neskek. Bai. Miluzeko eskuan, haupa. Baita honintzak ere, Arrazoirik ez zaio falta bat ere, dena nahi dugu, Oianek eta Imanolek esaterako komodi bat ere nahi dute, ez da? Eskertuko genuke. Ea ito gabe, lortzen dugun, bigarren esaldia zuentza baita, hause zuen eskua, eta bigarren enuntziatu bat. Miluzeko autolaguntzarako liburuak alaxe dio. Badaukagu? Bai, antza. Gero pasale bat. Sinatuta. Bi, razai. Az gaitezen lanean ba. Ea, zein da, Suitzako hiriburua? Berna. Berna? Bai, Berna da.
Bokalekin hasiko gara. A bokala, agertu da. Bigarren salto. Nola izena du Sara Azurzaren lehen diskoak? Hemen berriro edo hemen eta orain? Hemen eta orain? Hemen berriro. Singelak ere ala baitio. Oskia Jaione, zein da Sara Azurzaren jaioterria? Lezo edo Donostia? Donostia. Ai. Ene, neskak, zuentzat. Eskua berreskuratuta orain Oskia eta Jaione. Aurrera goaz. Nola izena du Twitterreko txoriak? Larry edo Bill? Bill. Ez? Rebotea. Zeinen omenez jarri zioten Larry izena Twitterreko txoriari? Larry King edo Larry Bird? Larry King? Txoria, Bird. Lastima. Laugarren errondara salto, 3 ikurra gortxe. Zein da molibdeno elementu kimikoaren ikurra? MB edo MO? MB. MB. Ez, errebotea. Oian Imanol, zein da estrontzio elementu kimikoaren ikurra? ST edo SR? SR. Ondo. Ge. Eta gogoan izan, miluzeko autolaguntzarako liburuak onelaxe dio. Ikusketa lanetan, 5. errondara salto. Zein da Wikipediaren logotiporen forma? Esfera edo irukia? Esfera. Oso ondo. I. Hartzen diozue tankerarik? Itzen bati agian, baino... Itzen bati agian aurrera ingo dugu beraz. Zein ospitalek du heliportua? Gurutzetak edo Donostiak? Gurutzetak. Oso ondo. Zetak, agertu dira. Zeo zer irakurtzen hasteko moduan. 6. erronda egin berritan. Beste 4 geratzen dira. 7. erasalto bikote? Edo? Bai. Nola du izena Jesus Mai Lopetegi kaleratu duen azken diskoak? Ez da horren simplea edo ez da horren zaila? Ez da horren simplea. Ondo. Letra askatu dugu. Eta ez dakit honekin, autolaguntza inguruko esaldia ja argitu dugun. Oian eta Imanol lanean, buru belarri, Arantzabeko kidea bata. Profesionala, kontu hauetan. Askatu nahi duzu, Oian, Beste galdera bat. Bai? Goazema, 8. Zenbat arku ditu Donibane Garaziko Andre Mariaren zubiak? Bat edo bi? Bi. Bat, eta bakarra, Oskia Jaione, errebotea zuentzat, zein, barkatu, zenbat arku ditu ur gainean Bilboko San Anton zubiak? Bi edo 3? 3. Zuzena, errebotea, Oian Imanol, berri zuentzat, 9. erronda, Frantziako zein hiri dago kosta urdinean? Saint-Tropez edo Poitiers? Saint-Tropez. Oso ondo. Asmatu dugu eta bokala. Asmatzea lortu dugu. Ez da alegintzeko momentu txarra, argi ikusiko bat zenute behintzat. Beste erronda bat, erronda bakarra. Geratzen baita, esku bukatzeko. Oian Imanol, askatu nahi duzue? Beste galdera bat bazare, venga. Azkena. Ia ba. Zein da tomatea, baratxuria, piperra, kuiatxoa eta alberginia nahaztuta egiten den platera? Focaccia edo ratatuila? Ratatuila. Bai! Askatu dugu, esaldiak daukan P bakarran. Bestez, erronda guztiak agortuta, bietako bat. Gera saia da dila, esaldi askatzen. Nor saiatuko da bikote? Bale, nik, bai. Oiane, argi eta hauzen mesedez? Zer nahi dugun argitu eta oztopatzen oztopatzen digunari ez esan. Hori ondo dago? Oso ondo ere bikain! Hortxe komodina, Oianek eta Imanolek ere lortu dute.
Eta induzketa xamurra izan, oian, Ez, bukarera arte tensioan. Bueno, Miluzerako autolaguntza liburuak banatu, emetik. Idazlea, 1000 aire. Esan diate, bai. Arnazketa lanak eta ariketak egiten trebea. Orain, autolaguntza pixka bat, sokatirela bidean. Oskia Jaione 170 puntu eta komodina. Oianek eta Imanolek 250 puntu eta komodina. Aldeak, markagailuetan, iaz gertatzen den, sokatirera goaz. Finalerako txartela jokoan, Oskia Jaione zeuek hasiko zarete erantzuten, komodina daukazue. Guazen denpara. Zein kontzeptuk adierazten du 3 pertsona edo gehiagoren arteko maitasun harremana? Polimaitasuna. Bai? Oian eta Imanol, denpora. Zer da zure buruarekin hizketan ari zareneko elkarrizketa? Elkarrizketa? Bai? Oskia Jaione, denpora. Nork idatzi zuen, zergatik panpox? Arentzur eta Bizkaia. Osondo. Oian Imanol, denpora. Zein euskal hiritan dago zazpikaleak auzoa? Bilbo. Bai? Oskia Jaione, denpora. Batez ere zein kontinentetan egin zituen ikerketak David Livingstone esploratzaileak? Afrikan. Oso ondo. Oian Imanol, denpora. Amaitu ezera zaharrau. Non gogoa han? Zangoa. Bai? Oskia eta Jaione, denpora. Ezkerretik hasita, zein da lehen kolorea Portugalgo banderan? Komodina. Berdea da. Komodina erabiltzeko baitago. Puntu erdia, Oskiak eta Jaionek. 40 eurek. Imanol, 280 punturen jabe, animo. Guazen denpora. Zein da Maltako hizkuntza ofiziala malterarekin batera? Ingelesa. Oso ondo. Oskia Jaione, denpora. Zer da trapa? Musika estilo bat. Bai? Oian Imanol, denpora. Zein herrialdetan jaio zen Karl Marx filosofoa? Alemania. Oso ondo. Neskak, zegoen txanda denpora. Zer da Miluzen guztiek eraman nahi duzuena? Zakua. Bai. Oian eta Imanol, denpora. Nork idatzi zuen Twist teleberria? Paso. Arkaizkanok, nola du izena Gasteizko irrati libreak? Alabedi. Oso ondo. Oskia Jaione, denpora. Zein hiritan dago Europako Banku Zentrala? Bruselasen. Frankfurt, zein da Osasunaren futbol zelaiaren izena? Zadar. Bai. Oian eta Imanol, denpora. Zein herritara joango zara Albaola bisitatu nahi baduzu? Pasaia. Pasaia San Pedro, oso ondo. Neskak, denpora. Zein taldek ezagutzen zuen txanpon baten truke ipuinarrigarria kontatzen zituen gizona? Alaitz eta Maider. Oso ondo. Oian eta Imanolen txanda, denpora. Zenbat urte bete ditu 2023an Erramun Martikorenak? 80 bikain. Oskia Jaione, denpora. Zein errepide hartuko duzu Eibartik Durangora autopistaz joatego? Paso. AP8. Kataluniako zein hiritan sortu ziren Teo liburuak? Reus. Bartzelonan, zenbat daude harritoki eta izenean? Paso. 2. Zein proba egiten da ahaidetasuna egiaztatzeko? ADN-a. Bai, DNA proba. 4 segundo. Proba bukatzeko. Oian Imanol, iritsi berrien sindromea izaten baita askotan, komodina irabazi eta ez erabiltzea. Ja. Erabili? A ber. Beharrik bada. Guazen, denpora. Europako zein herrialderi deitzen zaio hexagonoa? Frantzia. Oso ondo. Oskia Jaione, denpora. Ze elikagai mota da oloa? Zereala. Oso ondo. Oian eta Imanol, azken segunduak, denpora. Zein nanoplaneta deskubritu zen 1930an? Pluton. Pluton izan da. Eta 2 segundo, neskak, denpora. Areson bazaude ze probintziatan zaude? Nafarroan. Etxean. Eta egozkor, Oian eta Imanol ez dut erabili azkenea komodina, Ez da beharrik ere, 114 puntu irurzun urratzen. Donostia Orio, 306. Bueno, neskak! Oskia Jaione, beste egun bat Miluzen, bizirik oraindik. Finaltxue falta? Bai. Ia hurrenguen dan? A ber. Zegoen zain egongo gara hurrenguen. Oso Eskerrik asko, neskak. Oikote. Agur. Heldu gara gaurko zere finalera. Oiane, Imanol, platoko giroarekin, gustora, konforme zaudete? Oso gustora. Normala. Koldo Michelena institutua errenteritik. Txalo guztiak. Zuentza dira, gaur iritsi eta finala konkistatu baitugu. Batzuetan sorte izaten da. Bai?
Bizitza hori dabe bai, Diplomatiko izan berrik ez dago, Imanol. Hori otarra zara gainera eta, ze? Arrez broma. 306 puntu. 306 euro. Dagoeneko, irabaz dituzue. Hoi egia, zeuenak dira. Zagit entzun duzuen, baduzen honen berri, baina zakua ja kopuru interesgarrietan dago. Bakizu zen badiru daukagun jokoan gaur? Bota. Erne. 11.350 euro! Iupa! 11.000 zora behatzen hasten gara. Oian, Imanol, galdera intimo bat. Albada. Zein da zuen kantue? Dinot, maite mintzeko kantie. Benitoren bat, edo? Uste ez egula, Ez da kotxien, dino? Ez. Zer rentzute zuie kotxien? Bueno, ni naiz oso irratizalea, ni gehienetan irratia piztuta eta Irrati? dagona. Bueno, denetatik egoten dalako eta... Bai, Tarteka arnasa hartzen dugu. Musikarekin egingo dugu jolas. Musika zale? Bueno, generoaren arabera. Musika talde oso ezagunekin egingo dugu jolas. Eremuak, gaur adidanok, Amerikako Estatu Batuak, Irlanda eta Ingalaterra izango dira. Musika taldeak, aipatuko dizkizuegu, musika talde hauek zein jatorritakoak diren, nongoak diren, asmatu beharko duzue. Amerikarrak, Irlandarrak, Ingalaterrakoak. Oso ezagunak. Sorte hon. Oian eta Imanol, 1 segundo, denpora. Rem. Vale. Estatu Batuak. Estatu Batuak. Belgium. Estatu Batuak. Led Zeppelin. Venga, Estatu Batuak baita ere. The Doors. Irlanda. Joy Division. Inglaterra. The Smiths. Inglaterra... Probatzea alde. Oasis. Estatu Batuak. Estatu Batuak. Talde oso ezagunak, 55 segundo oraindik. Bakarren bat aldatu nahi. 11.000 eurotik gora, Zuk esaten miluzeko nik ez dakit. estakuan. Esan ba, azken balde batzu. Egingo dugu aldaketarik? Nahi zaldatu? Edo, hola utziko dugu? bat ez zior. Hola utziko dugu? Zalantza batzuk bai. Bai. Aldaketarik egingo dugu? Mineregatik ez, zuk? Segundo. Ba, hola utziko dugu. Hola utziko dugu. Lau talde Estatu Batuetan, bakarra Irlandan, Ingalaterran beste bi. 7 segundo. Hasierako bulkadei kasu egin. Eta denpora. Amerikako Estatu Batuetan jarri dugu, nire munduko talde favorituenetako bat. R.E.M. Rem, zuzena da? Belgium? Biak zuzen, Rem, Estatu Batutako rock taldea, 80an sortu zen, ala sortu zuten Georgiako Unibertsitatean, elkar ezagutu zuten lagunek, eta Pearl Jam, Seattleen sortu zen grunge talde ezinbestekoa. Michael Stipe, Eddie Vedder, ikusi ditugu, Zuzenean? Bai. Donostian? Bai, Belgium gazteak ekarrita gainera. Euskadi gaztea esan nien. Joy Division. Ezaguna, taldea. Ez, asko. Inglaterra, zuzena da? Osondo. 76an, Ingalaterran sortutako post-punk taldea, Joy Division. The Smiths. Ingalaterran gaude. Abeslari zoragarri batekin. Ze talde hona. Zuzena da Ingalaterra? Manchesterren sortu baitzen, rock talde alternatiboa, 82an sortu, 87an desegin zen. Ikusi nuenik Morrissey Londresen eta Wow. hil igual, plazarrarekin. Bortxe, trukakia, The Doors. Jim Morrison da taldekideak Irlandan jarri ditugu, Led Zeppelin, Estatu Batuetan,
Oasis. Galagerra nahiak, Estatu Batuetan. Erabiliko dugu, trukakia? Ez, bere horretan utziko dugu. Horretan utziko dugu. 80ko hamarkadan ezinbesteko taldeetako bat, Oasis. Mugimendu oso entzutetzu bateko adierazle. Estatu Batuak, zuzena da? Britpoparen erakusle bihurrekin batera, Ingalaterran jarri behar zen, Led Zeppelin bebai, The Doors, Amerikarrak. The Pogues, Irlandarrak, horrekin aztu gara, akaso litekena da. Tira, Oiane, Imanol, oso ondo, gaur iritsi, eta 306 euro eskuratu dituzue. Urrengoan gehiago, animo bikote. Musikak jarrai dezala miluzen zueko regon, eskerrik asko agur!